Iritsi dira inauteriak eta zalantzarik gabe horren adierazle nagusietako bat Tolosa da. Antzon Elosegik txupinazoa bota du gaur ostegun gizenean eta Kabialai elkarteak Tolosako inauteriei egindako ekarpenagatik aukeratu dute Elosegi. Dagoeneko badira txarangak inauterietako ohiko doinuekin kaleak girotzen eta 19 musika talde arduratuko dira horretaz astearte gauera arte. Biharko ekitaldi nagusia ostiral algaleko danborrada izango da. Larunbatean berriz aurren eta nagusien danborradak izango dira nagusi, 500 bat parte hartzaile bilduko baitituzte. Inauteriak hasi ditugu emozioz beteta, esnatu da Tolosa gaur kolorez, balkoi guztiak koloro diferentez jantzita, eguerdiko 12etarako plaza gainezka zegoen, txupina bota dute, Kabialaiko lagunak etorri dira eta egin dute bere parodia, jendea barrezka dago, eta hemendik aurrea zezenketak, txaranga kalean, txarangan iloera, txaranga jetxiera, igandean astelenitan da asteartitan mozorrotzen da Tolosan, eta ez aurretik, jakin dezazuen kanpotik zatoztenak, karroza, konparsa, kastialdeko taldeak, festa bere estanda guztian, ez? Umorea eta irudumiena izango da nagusi Tolosan egun hauetan. Arratsaldeon, aurrerago arituko gara inauteriei buruz, lehenago baina baditugu bestelako gaiak jorratzeko, izan ere, Nafarroara begira askotariko kolore, sigla eta lelodun banderak eta pankartak ikusgai izan ziren atzo Iruñean. Kalitatezko osasun sistemaren aldekoak, hezkuntzako ratioak jaistea exigitzen zutenak, edo privatizazioaren aurkakoak, sektore bakoitzaren lelo eta mezu zehatzak edo zein izanik ere oinarri bera zuten denek, zerbitzu publikoak aldarrikatzea, lanbaldintzen prekarizazio prozesua salatzea eta aspalditik suezitan egosten ari zen haserrea kalera ateratzea. Sindikatuok gaur trasladatu nahi genuen mezua uste dut garbi dagoela orain erakusten ari garen indar honekin, jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan, eta haserre hori erakutsi nahi izan dela. Gorputza jartzen, ahotsak jartzen eta administrazio publikoa alden neurrian behintzat geldituz. Esaten dugu alde neurrian gutxienezko zerbitzuak berriro ere gehiagizkoak direlako, edo iruditzen zegulako hemengo sindikatuoi, eta horregatik momentu iristen denean sindikatuok horri aurre egingo diogu bere prozedimenduarekin. Ipar Euskal Herrian gauzak ez daude batere garbi, erretretaren erreformaren inguruan eta bihar gauerdian amaituko da derrigorrean erretretaren erreformaren eztabaida Frantziako asamblean. Ondoren, senatura igaroko da, baina aurretik gaur bertan haren aurkako 5. mobilizazio egunera deitu dute sindikatu guztiek. Kotxen artean eman diren eztabaidak bukatzen ari dira frantses estatuko biltzar nagusian, eta ze nolako eztabaidak ez, badakigu, azkenean ez dela ezer eztabaidatua izan, gobernu horrek indarrean pasatu nahi duela reforma hori, eta guk horren parean erraiten dugu beti kalean galela, eta ez dugula utziko reforma pasatzen, reforma utzi arte karrikan izanen garela. Eta Euskal Herrian Osakidetzako lepen kudeaketa salatu dute sindikatuek, deialdia egin duten sindikatuek kritikatu dute langileak beste azterketa batera aurkeztu behar direla aurrekoa oraindik ebatzi ez dutenean. Protesta hau mobilizazioen testuinguruan kokatzen da eta datorren 25ean 3 hiriburuetan manifestazioa egingo dute. Ope bat itxi ez den bitartean, beste bat jarri dela martxan, jendeak jakin gabe plazatera behar duen edo ez, izena eman behar du bigarren ope horretan, prestatu, ikasi, eta itxaron behin-behineko zerrendak ere argitaratu behar zian urtarrilean momentuz itxaroten gaude, eta salatzea erabateko blokeadoa dagoela bai mailan, bai gestio mailan, eta konponbideak eskatzeko. Naiara Gutierrez zehar errefuxiatuen erakundeko komunikazio arduraduna elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Gasteizko Arana errefuxiatuen zentroak eragindako polemika izan du hizpide, bere esanetan eztabaida politikoan jarri zen fokua eta errefuxiatuek gaur egun dituzten zailtasunetan jarri behar zen.
arreta individualizatu bat emoteko 350 pertsona asko direla, ez? Eta ez gaude eredu horren alde printzipioz, ez da gure harrera eredua normalean. Hortik aurrera, beste erabaki bat hartu genuen, eta uste genuen fokua ez zegoela oker zebilela, ez? Gure behintzat erakunde espezializatu bezala daukagun iritziaren harira. Eztabaida politikoa zentroan zegoen jarrita, eta gure ustez errefuxiatuek egun dituzten zailtasunetan jarri bazen behintzat eztabaida politiko horren fokoa eta baita ere hedabideen fokoa, ez? Joseba Belaustegik Gurasos elkarteko kideak salatu du Zubietako erraustegiari buruzko datuak oso nabarmenak direla eta badirela idatzitako dokumentuak zeinetan kontseilariak berak parlamentariei onartzen dien gauza batzuk ez direla ondo egiten ari. Zentzu horretan dio, Tapiak dioena beste gauza bat saltzeko ahalegina besterik ez dela. Badaude kasu honetan datu batzuk, oso nabarmenak diela, idatziz daudena jasotak dokumentuetan kontseilariak berak parlamentariei emandako txosteretan dago, non onartzen dira gauza batzuk ez dela ondo egiten ari. Eta zentzu horretan, bere aleginak saltzeko beste gauza bat, alegin batzuk besterik ez dira. Eta kiroletan Euskal Herriko itzuliak ez du tarte gogorrik faltan izango aurten, atzo aurkeztu zuten ibilbidea Eibarren. Eta apirilaren 3an hasiko da lasterketa Gasteizen. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Tolosan ostegun gizena gaueko 12etan hasi da eta urtetik urtera gero eta jende gehiago elkartzen da ordu horretan Trianguloa plazan inauteriei hasiera emateko. Txupinazoa, txaranga, inauteri doinuak, dantza eta parranda ez du ezer kutsik egiten ikusi. Ikastolan esate dute txilagakin ateatzeko eta gaina txupinazon daula txilagakin egotegea jartzita. Iteutena da jarri tabernetan nola txistorra gratis ezera eta hartzaukazura jateko eta ostegun gizenetan txistorra jatea askotan bezala.
Eta Araban 2023ko Gasteizko inauteriak ospatzeko dena prest dago. 2 urteren ondoren normaltasuna izango da protagonista. Nerea García. Gaur ostegun gizena da eta Gasteizko inauteriei hasiera emango diete zenbait ekitaldik. Besteak beste musika etzeko folklore akademia eta Arabatxo abesbatza protagonista izango dira. Hirian barrena kantuan arituko dira mozorrotuta. Eta gai aldatuta Nafarroako grebaren balorazio positiboa egin dute sindikatuek eta eragile sozialek. Jarraipena honakoa izan da 14%koa foru administrazioan eta 10%koa Nafarroako osasun zerbitzuan. Nabarmentzekoa hezkuntzan greba egin duten langileen 17,52 izan dela. Zerbitzu publikoen defentsan milaka hiritarrek kaleak hartu dituzte otsailak 15ko greba deialdian Iruñean. Osasungintza, hezkuntza eta administrazio publikoko langileek zein eragile sozialek bat egin dute elkarretaratze oso jendetsuak burutzen asteazken goizean zein arratsaldean. Jendetza bildu gara gaurkoan oraingo elkarretaratze hontan. Honek erakusten duena da greba langileria gehiengoak babesten duela, haserre handia zegoela administrazioko sektore eta anbito guztietan. Hala ere, sindikatuek salatu dutenez, gobernuak ezarritako zerbitzu minimoak gehiegizkoak izan dira. Esate baterako 100%koa ospitaletan eta larrialdi zerbitzuetan. Gertatzen dena da, greba egunak gaur dela eta orduan badagoela jendea greba egin nahi izan duena eta ezin izan dena ona etorri. Hala eta guztiz ere, grebaren jarraipen positiboa txalotu dute sindikatuek eta eragile sozialek. 14%koa foru administrazioan eta 10%koa Nafarroako osasun zerbitzuan. Nabarmentzekoa hezkuntzan greba egin duten langileen portzentaia, 17%. Aldarrikapenak argi utzi dituzte zerbitzu publiko doako eta unibertsalak kalitatezko zerbitzua, bai langileentzat zein hiritar guztientzat. Hemen jokoan dagoena gizarte eredu bat delako. Ez da bakarrik enplegatuen baldintzak, eta hori baita ere ezinbestekoa da administrazioak ondo funtzionatzeko eta zerbitzu publikoak kalitatezkoak izateko, baina azkenean hau gizarte osoarentzako zerbait da. Nafarroako gobernua eta mahai sektorialaren arteko negoziazio bilera ostiralean ospatzen da. Zerbitzu publikoen defentsan milaka hiritarrek kaleak hartu zituzten atzo Iruñean. Osasungintza, hezkuntza eta administrazio publikoko langileek lanuzteak egin zituzten eta elkarretaratze oso jendetsuak egon ziren goizean zein arratsaldean. 11 telebistako taldea Iruñeko kaleetara atera zen ikusi. Bai, greban nago. Nago lanbide eskolan Virgen del Camino. Bai, greban nago eta Lizarrako institutotik nator. Babesa ematera, erretiratua nago. Ni toki administrazioan nago eta guk ez genuen greba egiteko eskubidea, baina alare atera gara osasungintza publikoa eta unibertsalaren alde. Badaude tailerrek ezberdinak eta departamentu ezberdinak eta departamentu batzuk egin dute gehienak, beste batzuek ez, baina orokorrean gaude nahiko pozik. 20% inguru. Zehazki zifrak ez dakizkit, baina prestakuntza gutxirekin izateko uste dut izan duela erantzun desente eta ona etorri gara Lizarratik talde desente bat. Orduan horrekin pozik nago. Bueno, zergatik ez? Aldi batetik prekarietatea, gehienak gara interinoak, eta hori hala ere ikaslentzako kalitatea eta hizkuntzaren kalitatea jeisten ari da, ez? Urte bat zaude txantrean eta hurrengo kurtsoan zaude tafaian eta hurrengo zaude imarkoanen eta hori ikaslentzat jeisten da, ez, kalitate hori. Bueno, batez ere zentroan egunero ikusten dugun errealitatea. Baditugu, gure zentroan badaude 30 ikasle dituzten tutoreak, bi orientatzaile gara ia 1000 ikaslerentzat, eta horrela uste dugu ezin dugula arreta duin bat eskaini gure ikaslei dagoen aniztasun guztiarekin. Pentsatzen dudalako sistema publikoa indartu behar dela. Ari garela, privatizatzen alden guztia eta ez nago horren alde. Nire neureak batez ere pentsatzen dudalako irisgarritasuna hitz egiten dugunean ez da gurpildun aurli batean dagoen norbait osasunetxean sartzeko, baizik eta
pertsona migratzaile batek ere izan ditzan eskubide berberak, edo gaixotasun kronikoak dituztenak izan ditzaten behar dituzten baliabide guztiak, eta horrekin batera ere bai, osasungintzan lan egiten dutenek ere lan baldintza duinak izan ditzaten, ez delako arazoa ez da dirua falta, dirua badago, zergak hor daude eta arazoa da nola banatzen den diru hori, eta orduan guk pentsatzen dut diru horrek joan behar duela irakaskuntzara, joan behar duela osasungintzara, eta ez duela joan behar adibidez, abiadura handiko trena bezalako, azpiegitura erraldoi, eta deusetarako balioko ez duen zerbaitetara. Ipar Euskal Herrian, martxoaren 7 lurraldea geldiarazteko deialdiari begira Baionan manifestazio jendetsua egin dute berriro. Parisko gobernuak proposatutako pentsio reformaren kontra 5. greba eguna izan dute. Parisko gobernuak proposatutako pentsio reformaren kontra 5. greba eguna dute Ipar Euskal Herrian. Baionan manifestazio egin dute eta beste behin ere jendetza batu da. Egia da, pixkat martxoak 7 hori pixkat beherant ere izango da data bezala, artean pentsatzen alda beste ekintza motak izaiten aldirela eta horretarako baldintzak sortu behar dira ere hori egiteko ez, beraz gu antolatzen gira asanblada moduan ere eta ea lortzen dugun ere asanblada ontatik, ene ustez gako bat da ere olako mugimendu batean beste gauzak asmatzeko. Frantziako Asamblea Nazionalean pentsio reformaren aurre proiektua eztabaidatzen ari dira, ostiral gauerdian amaituko da. Ostegunean, espero zen bozkatzea asamblean erretiroa adina 74 urtera atzeratuko duen artikulua. Zehazki artikulurik kritikatuena. Protestak duela ia hilabete bat hasi zituztela eta horietan erretiro adina 60 urtera itzultzeko eskatu dute. Bada ohartarazi dute politikariek entzungor jarraitzen badute langileei, gazteei eta pentsiodunei mugimendua gogortzeko deia egingo dietela. Martxoaren 7 Frantzia geldiarazteko. Kotxen artean eman diren eztabaidak bukatzen ari dira Frantses Estatuko biltzar nagusian eta ze nolako eztabaidak ez, badakigu, azkenean ez dela ezer eztabaidatua izan, gobernu horrek indarrean pasatu nahi duela reforma hori, eta guk horren parean erraiten dugu beti kalean galela, eta ez dugula utziko reforma pasatzen, reforma utziak. Eta gaiz aldatuta auzoan bizi sareak kostatua lortu du operatu berri duten etxegabetze batentzat. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin diote eta astearte honetan alta jaso du. Sareak salatu zuen Gasteizko Udalak ez ziola inolako etxebizitza aukerarik eman. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoeran bizi den gizonari eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina udalak ez zion etxe bizitzarik eskaini ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu zuenez gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Hala ere medikuak 6 asteko erabateko atsedena egiteko agindu dio eta medikuaren txostenari eta auzokideek martxan jarritako dinamikari esker astebeteko ostatua lortu du gizonak. Dena den medikuaren arabera 6 asteko atsedena behar du. Horregatik auzoan bizi sareak iragarri duenez hilaren 23an udalbulegoetara itzuliko da eta egonaldia luzatzea eskatuko du. Bestalde aldarrikatu du negu gorriko temperaturarekin udalak neguan ostatu emateko bitarteko martxan jarri gabe jarraitzen duela eta horrek egoera okertzen du. Izan ere azaldu duenez asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia. Bi lege feminista onartu ditugu gaur, horrela laburbildu du Espainiako Gobernuko berdintasun ministro Irene Monterok txalo artean, abortuaren lege organikoa eta translegea onartzeko eztabaidaren bukaeran. Tramitazio luze baten ostean eta soilik baietz da baietz legearen erreformak gobernukiden artean sortutako ikamikaren erdian heldu da bi aragorien onespena.
muy orgullosa. Yo creo que hoy es un día histórico para nuestro país, para todas las mujeres, para las personas trans, para las personas LGTBI. Hemos aprobado 2 leyes de las más importantes de la legislatura, la nueva ley del aborto y la ley trans y de derechos LGTBI. ¡Habrá ley trans! ¡Habrá ley trans! ¡PSOE! ¡Escucha! Kulturarlora salto, Azkena Rock Festivalak iragarri ditu beste 3 talde gehiago aurtengo ediziorako. Nerea Garzia. Aurten Azkena Rock ez da soilik izango Mendizabalan, Andre Mari Zuriaren plazan ere antolatuko dira kontzertuak. Momentuz festivalak iragarri du Txak Propet and the Mission Express taldea. We are the songs you learn to sing. We are the sound of everything. Martxan da Berlingo Zinema Jaialdiaren 73. edizioa. Euskal zinemagintzak presentzia nabarmena izango duelarik. Alemaniako hiriburuko zinema jaialdia ostegunarekin hasi eta hilaren 26 arte ospatuko da. 19 pelikula izango dira lehian aurten urrezko eta zilarrezko hartzen bila. «20.000 especies de abejas» será mi ópera prima, la historia de una pequeña colmena familiar, ¿no?, compuesta por una madre con sus 3 hijos. Quốc hậu an pưm cơ cha chụp léo bò. Nè, mới sẽ chụp léo. Khôi bò giác lông tháng, nở thì khôi cầm lăng chạ bày. Eta kiroletan aurten lehen aldiz inauterietan emakumeen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. A2 Pilota elkarteak antolatuta emakumeen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldunita bezperan, otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Aurten lehen aldiz inauterietan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. A2 Pilota elkarteak antolatuta emakumen binakako txapelketa nagusiaren final laurdena jokatuko baita Beotibar pilotalekuan. Partida zaldunita bezperan otsailaren 18an izango da arratsaldeko 6etan. Olatzpeon Tolosako alkateak adierazi du partida horrek helburu duela nesken eskupilota bisibilizatzen laguntzea. Azken finean, berdintasunak lanildo ezberdinak ditu, kirola bada hoietako bat, eta kirolaren barruan nola ez herri kirolak baita ere ez. Eta guri ibilbide hori egiten lagundu digu oraingo honetan A2 Pilota klubak ez, eta guretzako bere biziko garrantzia dauka.
Eskoz binakako txapelketa abenduaren 17an hasi zuten, eta ordutik 26 partida jokatu dira. Eta ostiralean zierberan erabakiko da behin betiko sailkapena. Alegia Tolosako final laurdenean zeintzuk lehiatuko diren. Pena da final laurdenetako kartela ezin osotara esan, hori, oainik sailkapena erabaki gabe daolako, eta horregatik, Aldaregia Mendiburu eta Etxekolonia Mujika baizai daudela final laurden horietan, eta ostiralean gertatzen denan arabera, kruze hori jakingo da zein izango den. Final erdiak Azpeitian eta Iruñan jokatuko dira eta final handia Zumarragan martxoaren 5ean izango da Beloki pilotalekuan. Partida horiek guztiak Hamaika Telebistan ikus ditzakezue joko zelaia saioan. Horrez gain, emakume Master Cupeko arropa aurkeztu dute, kolore ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, izan ere, oraingoan Astorek gorria, zuria eta urdina nahastu ditu ikusi. Emakume Master Cupeko arropa aurkeztu dute, kolore ehun eta diseinu berritzaileak dira nagusi, gorria, zuria eta urdina nahastu dituzte. Pilotalarien gustokoak dira oso. Batez oso erosoa, probatu dugu, eta politia, erosoa, ibiliga kanpon pixka pelotatzen, da oso gustoa, lasa da, eta ondo ajustatzen. Pasan urtekoakin alderatute be, desberdina, eta batez behi garrantzitsuna erosotasuna. 2023 denboraldia 7. urtea da Astoreren prakak eta kamisetak soinean lehiatzen direla. Arrasateko marka gainera aitzindaria izan zen emakumentzako galtzak sortzen. Eta azkenien gure gorputzetara moldatutako kamisetakin eta bai prakakin batez be jolastu alizetie azkenien guretzako gozada da. Azkenien gu kantzara urtetan garenien eroso gure gugon eta azkenien gure gorputzetara ohitutako erropa behar duguz. Eta oso eskertute gauz Astoreri gu ganin da belako apostua. Bai, aurrera pasa hondia, azkenen beti zion arazoi, mutian galtzakin, azkenen ez daude neskantzako prepatuta, eta etzian bateko modok, eta galtzauekin egia da askoz lasaiago, guri ajustauta daude, eta ez da aurrera pasa hondia bada neskan pelota mundun. Emakume Master Cupeko binakako txapelketaren 7. edizioa abian da dagoeneko. Urtarrilaren 19an hasi zen, eta martxoaren 26an jokatuko dute finala. Hilabete baino gehiago gelditzen den honetan, jantzi berri ez gain pilotalariak ere txapelketa saritu dira. Jai esan txapelketa azteko gogo askokin gabiltza, eta gogoakin azteko. Txapelketa oso gogorra nik uste dut, azkenien 4 bikote oso gogor gauz, edo zer pasalikela, azkenien liga formato bategaz bebai, ia zelan heltzen dan bebai jentea semifinaletara, orduen, azkenien baldintza asko egon aldiz, bi aste barru txapelketan sartzeko gogoakin. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan Arima taldearen Kea eta Larruak abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.